Ez da posible. Ezin liteke esan genion Hernanin zero zaborren bueltan biltzen garonok gure taldekideari, errauskailua berriz martxan jarri nahi zutela esanez etorri zitzaigunean. Eta bai, handik laizter zan egunkarietan albistea. EAJ-PNV-ek, Markel Olanoren ahotik, eta PSOEk Denis Itxasorenetik, biak ala biak Gipuzkoako diputazioako hautetsi buruak esan dute Gipuzkoan agintea hartzen badute errauskailua egingo dutela. 2009ra joan zitzaigun burua berehala. Usurbilgo erreferenduma eta gure hernaniarron urduritasuna emaitzak jakin zai Usurbilgo plazan. Dagoeneko martxan zen Usurbilgo atezatekoa, eta haien arrastoan joan gara errenkadan Hernani, Oiartzun, Antzuola, Zaldibi, Ordizia, Astiarraga, Bilabona, Zestua eta beste hainbat herri. Eta Gipuzkoan egin dugun iraultza eredugarri da gaur Euskal Herrian eta hemendik kanpo. Etzan eta ez da xamurra izan bidea, hemen gaudenok ederki dakigun bezala. Baina lortu dugu demostratzea, Gipuzkoan ez degula errauskailurik behar gure etxetako hondakinak tratatzeko. Eta lortu dugu herritar asko eta esko jabearaztea, zein erraza den hondakinak bereiztea, organikoa aparte biltzea eta azken errefusa gutxitzea. Eta honekin batera zenbat ikasi dugun konsumo arduratsuaz, berrerabiltzeaz, errefusa gutxitzeaz eta bar. Izan ere, zenbat dezaken eskuak? Maialen Lujanbiok esan zigun moduan orain dela 5 urte, 2010ean, Hernanin atezatekoaren kontrako erasorik gogorrenaren erdian egindako agerraldi publikoan. Bai, asko dezake herritarron eskuak. Baina diruak ere asko dezake ondo dakigunez. Indar handia dauka diruak. Eta hemen gaude berriro, Zubitako paraje mitiko honetan, zero eremuan, errauskailuari ezetz esaten. EAJ-PNV-ek, PSOEk eta PPek esan dutelako errauskailua egin nahi dutela. Gipuzkoan beharrez degun, garestia eta kutsakorra den errauskailua egin nahi dutela esan dutelako. Makinari osoa jarri duten martxan beren egoskorkeria eta diru gosea asetzeko. Beren ondoan izango dituzte hedabide indartsuenak eta salduenak. Badakite lan zikina egiten, badakite nola sartu pozoia gure etxe zokoetaraino. Ondo dakite nola saldu makina moderno hauen ustezko bentajak eta nola mespretxatu herritarron eskuaren indarra. Urte hauetan, Gipuzkoako emakume eta gizonok asko egin dugu, izugarri aurreratu dugu, eta orain bataila irabaztea ez da utopia bat, baina erne ibiltzea tokatuko zaigu. Errausketarik ez hemen eta ez inon.